2030 agenda. Gure mundua eraldatzeko garapen iraunkorreko 17 helburu. 16. GIH. Bakea, justizia eta instituzio sendoak. Gizarte baketsuak, bidezkoak eta inklusiboak sustatzea. Garapen iraunkorrerako helburuak beteko badira, ezinbestekoa da instituzioek beren politiken muin eta xedetzat pertsonak eta planeta jartzea, eta gizarteek haien sinesteko eta justiziak babesten dituela sentitzeko moduko testuinguruak sortzea. 2030 agendak xede hauen alde egiten du. Zuzen bidezko estatua sustatzea. Pertsona guztiek justiziara jotzeko aukera berdintasuna dutela bermatzea. Delinkuentzia antolatuaren aurka borroka egitea. Ustelkeria, eroskeria eta indarkeria modu guztiak murriztea. Haurren kontrako tortura, salerosketa, esplotazioa eta tratu txarrak desagerraraztea. Xede horiek lortzeko nahitaezkoa da instituzioak maila guztietan eraginkorrak eta gardenak izatea. Parte hartzea erraztea, informaziorako sarbide publikoa bermatzea eta funtsezko askatasunak babestea. Gainera, arreta mundu mailako gobernantza instituzioetan jartzen denez, ezinbestekoa da herrialde guztiek, aberatsek naiz pobreek, parte hartu ahal izatea. Gizarte baketsu eta inklusiboetan baizik ezin lor daiteke garapen iraunkorra izatea. Ekingo diogu?